Euskararen bizitza Lasarten nahiko urria zan. Erdera asko hitz zan Lasarten. Gu joan ginean. 72an etorri ginen Oriotik eta nik dauketan recuerdoa da penagarria. Eske euskeraren egoera tamalgarria zan urte horietan, tamalgarria benetan. Eta hasi zanean handitzen herria, orduan, etorritako jende multzo hori, egin zuen euskera nahiz eta lehen, gutxi hitz egin, oraindikan gutxiago hitz egitea. Atxa eta ama euskerak euskaldun baserritarrak izan da, etxean egite ginean anai artean erderaz eta atxa eta amakin euskeraz. Hoi normala izan du hemen. Ikusten zan ere, Lasarten bakarrik zegoela, Eskola Nazionala deitzen zitzaiona, besterik ez. Eta lehen, gure aita eta ohi denak ere nahi izan zuten sortu beste, ikastola zaila zan, ezin zan jarri, baina lehenago guk umia ginenean ere sortzeko beste eskola mota bat, eta bai ibili ziala, hori, apaiz batzuekin o fraile batzuekin hemen montatzeko edo zerbait jartzeko, baina ez zuten lortu. Ezina, ekinez egina, halaxe dio esaerak. Eta lehenengo ahaleginean ez, baina 1976an zenbait herritarrek erronka jo zuten. Euskara, gure herriko hizkuntza berreskuratu eta biziberritzeko. Ikastola baten hazia landatu zuten eta harekin batera ernaldu berriro ere euskara Lasarte Orian. Konturatu ginen beste herritan ikastolak sortzen ari ziela, indarra hartzen nahi zuela eta bere eragina bazuela herriko, euskal, giruan, eta pentsatu genuen, Lasartek bazula biztanle kopurua nahikoa ikastola bat izateko gaina. Bildu ginen herrin oso ezagunak, dian jendiak, Jose Luis Izagirre eta Kerman Rekondo. Jose Yartzaga gero nire aita arreba izan zana. Loidiko arregitarretako Antonio, uste zala, ez dakit, ez goatzen orain izena. Jose Luis Izagirre ere bai. Pello Artetxe, eta Xabino Guretxeakua, eta gero gu gaztiak, zerbait egin nahi gendula, eta Ez zuan hemendik sortu, ja, sortuta zitzion ikastolako, herri batzutan. Orduan, pentsatu ginen, hemen zergatik ez, beste gauza bat bezala. German Rekondo da, bai nire aita maiz juten ziala, batez ere Andoainea, eta Tolosa ere bai. Pisu zar-zar batien. Han hasteko asmoa ginean. Batzuk, talde batekin, Germanen etxe hauan hoi, Rekondotarrena, eta ja uzteko konforme zitzauden. Eta gero bitarte hortan sortuan Andre Joakinanen posibilitatea. Hutsa zitzion, Luzuriagatarrak eta hauek utzi ziteken, milioi eta erdi eskatzen ziteken, ez zuan galestik garai hartako, baino diru asko guan. Eta prezioa ona guan, jo, eta hoi ikuste guan, ikastola, beti, 100 urteako izango zala. Orduan ikuste ginean, claro, Germanen etxean han arbitrazio zarraitan hasteko asmoa eta horrea pasatzea hoi ban amets bat. Lokala bilatu zan, prestamoa behar zan gero hau ordaintzeko. Kutxan izan zan ere finantzazioa, baina gero izan zan ere Lasarteko jendiakin, nahiz eta ez izan ja, seme alabek eta ezer ez ikastolako, baina bai proiektuekin, ados zaudenak eta hoi denak, eta diru bat juntzan jasotzen, sozio bezala, eta jende asko hartu zuen parte. Neri tokatu zitzaian, hemen goin kalealdian jendia bilatzia. Eta joan behar genuen hilero kobratzea. Diru hori, kajara eman prestamu hori ordaintzeko. Bazian, bat bazan, desde luego, esaten zen, oain hemen alaiz, kobratzea, eta claro, pues, joan egin behar ba. Hortan gebintzala jakin gendun bazala, andereño bat, titulo duna, zergatik garai hartan, zenbait ikastola hasi zian titulo gabeko andereñoekin, baina jakin gendun andereño bat bazeola, Elvira Zipitriakin praktikak egiten ari zana. Arantxa Mendizabal, berez, lan egiten zuen administratibo bezala. Eta gero hasi zan egiten batxilerra prestatu zuen, eta bueno, urte betian atera zuen ja 4 urte batxilerrekoak, eta oso azkarra zan, eta sartu zen magisterizan. Eta orduan ja bukatu berria zakan magisteritzako eta titularra bakarra zakan beak. Ba, emakume horrek izugarrizko dohaia zituen, bai pedagogikoki, metodologikoki, eta batez ere, umeen erritmoak errespetatzeko. Inguruko ikastolak pixka bat haserretu zitzaizkigun ordun, zeatik beak beren premia handigoa ikusten zuten guk andereño laguntzaile batekin, titulo gabeko andereño batekin moldatuko ginela lehenbiziko urtean, eta guk gogor euste genion, ahal bagendun guk tituluduna behar gendula legez jartzeko eta borrokatu ginen, Arantxa Mendizabal gurean etortzeko. Euskara bera erabiltzea ere ia susmagarria zen, eta gainera, ez dakit, beak ere larritasuna sortzen zuen. Eta hori da oso esperientzi, niretzako behintzat oso esperientzi tamalgarria, tristea. Herrin zenbait jendek ez zuen oso ondo ikusten, ez zuen oso garbi ikusten ikastola sortzia, eta ez dakit. Garai hartan gainera, Guardia Zibilak hor oain gaurko udaletxean zian, eta gu Andre Joakinenetik bueltan tortze ginenean gaueko 10:30, 11 aldian, zaintze ginu zen, da beti ikusten genuen gure zai, gure peskizan zebiltzala zein ote ginen, da ze ibiltze ote ginen, zertan ari ote ginen. Eta gero umiak, falta. Irekitzeko ikastola behar zan 20 ume eta andereño. Andereño bat zan, eta gero 20 ume bilatzen. Gurasoei kostatzen zitzaien, hor apuntatzia. 3 urtekoak, 4 urtekoak, bakarren bat, ia 5 kunplitzen zijoala ere bai. Eta bai, gero falta ba. Eta hau apuntatu nunik. 2 urte, 3 kunplitzeko zazkan artean, baina, bueno, hala, ikastola. Orduan juntatu zan, 20 ume andereñokin. Beti egoten dira guraso batzuek arduratzen direnak, eta helburu bezala euskera, nik uste dut beti izan dela amets euskera. Gure ama hizkuntza kontserbatzea, salbatzea, berpiztea. Andereño Arantxan kezka zan nahiko ume izango ote gendun. Eta lehenbiziko urtean 40 sartu ginen zen. 40 ume gela batean. Gaurko egunean sinistezina emateu, baina Arantxak 40 ume zitula hasi zen Lasarten ikastola. 40, baina Arantxak eta nik komentatzen gendun, 39 eta bat. Eta hori komentatzen gendun, bat, zalako euskeraz ez zekiena, eta beste danak, ziran, euskaldunak. Bazeon, zenbait gurasoan artean bazeon kezka hori euskeraz ikasteko kezka hori, eta beldurra ere bai, era berian, gero nahi, ikasketak, ikastolan euskeraz ikasita, gero institutoa edo unibertsitatea edo juteko oztopoik izango ote zuten, edo balioko ote zioten, eta moldatuko ote zien da, bueno. Metodologia ikuste zan desberdina zala, eta ea ikasiko zuten, eta beti bezala irakurketa idazketa izate zan ordun ere kezka. Baina bazien ateratze zuenak ikastolatikan, Ez zuela ezer ikasten da. Eta ordun batzuk, nahiz eta garai haietan atera, beste leku batera, esan zuten, begira, pentsatzen nuen ez zegoela ondo prestatuta, eta lehenengo hilabetetan edo gaizki pasa du, baina ondoren beste hiri pasa egin die. Nik goatzen naiz batek sekulakoak esate zituen ikastolangatikan, eta bere alaba, Eskola Nazionala joan izan bazan alegia gehiago ikasiko zuela, eta hor beti frakasua zakala, eta ez dakit zer, eta bakit zer. Ikeragarri propaganda txarra. Baina geho juntzan Donostira, eta baita ere ez zuen egin ezer. Eta nik esaten nion, beida neria unibertsitatean dago, eta zuriak ez duin ezer. Lasarteko umeak igual matrikulatzen ziren, Amezketan edo ez dakit nungo beste herri eskola batean, eta han, kolatzen ziren, izen horiek, eta horien bidez sortzen ziren baita ere, klandestinidade gisan, kartila horiek. Baina gurasoen meritua jakinik egoera hori, hori da, vamos, vamos. Ezin da hori gehiago gogoratu. Claro, nola ikastola ez zan legala ere, orduan, claro, pixkat eliz barrutiekin da sortu zana zan, eta... Orduan Don Miguelek firmatu zuen, osea, ikastola itxeko. Elizak babestu zigun aurrenian, eskola parrokiala bezala hasi ginen. Bikaiuak eta otsaiak zerbait babestu zuen. Nolabaiteko baimen bat, ez zan oso garbia, baina bueno, horren babesian hasi ginen. Gero akademi bat sortu gendun, Akademia Lander bezala izendatu zan, lanbide eskola bezala, eta hortik bana txanpon batzuk ateako ginuzela, ikastolai laguntzeko, eta bueno, hola. Sagur txiki, sagur maite, zulotxoan gorde zaite, Txapik ikusten bazaitu, kris-kras jan egingo zaitu. Ez nau jango, jango zaitu. Etapa garrantzitsu bat, osea, niretzako pertsonalki oso zoriontsu izan nintzana, pentsatzen denok ere, ze giroa oso ona zan, eta asko markatu gaitun leku bat. Osea, nik hemen eraikin hontan, obrak egiten hasi zianean, pixkat eman zian, ze gertatuko honekin, ez? Andre Joakina enean, sarrera nagusia zeukan, sartu eta lehenengo gela zen Andereño Arantxak, zeukana, balkoi txiki bat zeukan. Niretzako Arantxa Mendizabal izan zan lehenengoa, osea, izan zan eredua, ez dakit nola, andereño eredua. Eta gogoratzen ez, bea bezala parra itezu, ez dakit nola parra itezun, asko fijatze ginala beataz, osea, bai, eredu handia zala eta honeako, oso honeako. Nik adibidez Frontxo ere, jo, maitasun handiz, goatzen. Frontxo, ez dakit zein zan, Arantxa eta gero, Frontxo etorri zan, eta Gu gelan geunden eta, soldadu jantzita etorri zan. Orduan, claro, gero konturatu ginen, Frontxo zan, soldauzka egiten ari zan, eta bisitan etortzen zitzaion, hemen zenean, ez dakit nun, nun barrena. Maitasunez, Elena andereñoa. Eta nik Elena andereñoa, Arantxa ere andereñoa, osea, bioi behintzat, niretzat, osea, hemen Andre Joakina enean, eh? Andereño Elenakin gu pasatzen genuen ordu orrasten. Bai, Orrastu. egia. Ai, ze polit etorri zean gaur, ze belarritako ez dakit ze. Euskera erabiltzeaz gain, metodologia ere gainontzeko ikastetxeetatik ezberdina zan. Orduan, ipuin asko, abesti asko, joku asko. Banakako mahaiak ez zeuden, baizik eta genituen mahai, handiagoak eta batzuk paretaren kontra zeudenak, eta hori gantxo batekin edo jaisten genitunak eta gero lanak egiteko. Ni hori gogoratzen dut behian ginean. Hor bazeuden, agian, leku zabala zan eta beste gauza batzuetarako erabiltzen zan, adibidez dantza egiteko eta Apal batzu genituen eta han, idazte genuen edo egin behar genuena, eta bestela eseri lurrian. Lurra, gogoratzen naiz lehenengo urteetan lurra. Eta gelan gauza gutxi, baina pentsatzen dut, margoak, papera kartulinak. Eguraldi ona egite bazun, genekin arratsaldean mendira, mendira, haste ginen, eta bale, mendira. Zarauzta partetik pasatzen ginean txerri bat egoten zan. Ez dakit beti, beti berdina zan, o ez? Baina pasatzagoan haste ginen danok bate haste ginen. Alolo, txerria potolo. Mendizaleak aurrera edo Ala kinkirrinera. Ni goatzen naiz, bat, andereño Arantxak asko abeste zuna, eta zan, hola, hola, tximinitik gora. Tximinitik gora, kea dariola, hola, hola. Gantxoan arbola, zelai erdian, errekako eskola, etxe atarian, eta tralala, eta tralala, dana txiki txikia, hola. Bai, nik uste dut goiza pasatzen genula, kontu kontari, jolasean, abesten, eta idaztenetan ez nik, ni ez zer, idazten genunik ere gogoratzen edo boligrafoa eta o arkatza o nik materialik ez dut gogoratzen. Asko ikasten genuen, ez? Eta ikasiko genuen, baina ez dut, hola, eskutan ez dut ezer gogoratzen. Kontua da, garai hartan materialek eta ez zegoela, liburuak. Euskarazko libururik ez zegoen, orduan dana fitxa batzuk eta bat zeuden, eta holako gauzak lantzen genituen igual idatziz, baina bestela. Bagenun liburu bat, Xabiertxo izena zuna, eta han irakurgaia zan hura, eta han poesia zeuden, istorio txiki zeuden, holako gauzak irakurtzen genituen, da hori izan gure liburua, Xabiertxo. Eta horrez aparte, ipuiak eta bazeuden, berez erderazkoak euskeraz existitzen zialako, baino, andereñoak, euskeratu egite zituen, paperoak jartzen ziren gainean euskeraz itzulia. Lehenengo batuketa zian oso ikustekoak eta ikuitzekoak. Eta orduan beti beldurra, zok ikasiko teue. Hori da. Idazten, Beldur hori, ez? irakurtzen ikasiko teue. Ze besteek bazekiten. Batez ere, gu, ez genula gauza praktikoak egiten eta besteak bazekitela. Pribilegiatu batzuk izan ginela, vamos, ikasketa maila desberdina zen, zeharo. Autonomia gehiago, gure arteko, ja, hori ez, talde txikitan, eta hori normalean ez zen egiten. Eta eskaileretan ginoazela galdetu zian, ¿y vosotros ya hacéis problemas? Eta nik esan nuen, problemas? Amai begiratu nion da. Ke problema? Niretzako problemak arazoa zian. Esan zian, ez, buruketak egite dituzu eta, ah, sí, encima nos los inventamos nosotros, da bestia. Que os los inventáis vosotros, ba, bai, batak bestia egite genion, ba, eredu bat ematen ziguten, eta guk, ba, antzekoak egite genituen besteak erantzuteko. Auzoan, 25 ateko, portala genuen, ez, etxe bizitza, eta hor genituen euskal familiak oso kontatuak ziren, harreman oso estua genuen, baina hiru bat familia. Guk neskok behintzat ez geneukan hola harreman handirik kanpokoekin, gero baginen dexente gehiago. Gero gurasoak etortzen zian, garbiketa egitea, pintatzea, osea, udara pasatzen genuen, nik uste dut, hurrengo kurtsoko, prepatzen, prestatzen, dena egiten zan ikasle eta gurasoen artean. Baina eguneroko ordu eta bizipen guztiak euskaraz eta euskararekin bete nahi baziren, euskara ezin zen ikastolako orduetara soilik mugatu. Horretarako, euskarak bizitzako txoko guztiak blaitu zitzan, asmatu zituzten ordu arte inortxok ere, izen horrekin behintzat, ezagutzen ez zituen eskola orduz kanpoko ekintzak. Eskolaz kanpo holako jarduerak eta ez zeuden, ikastolara jute zian eta kitto. Andre Joaquin Enea hartu zanean, hor ikusi zan, beheko solairuan, erabili zeikiela soziedade bezala, gero izan zan bezala, eta goien, ikastola gelak. Akordio batea iritsi ginen esanez, ikastola behar zun bitartean, gel horiek, Santa Barbara elkarteak, erabiliko zitula. Gu mendizale elkarte bat ginen, eta claro, gure, eginbide nagusia mendiko irteerak antolatzea eta mendirako afizioa nola hala zabaltzea zan, baina, euskal giroa ere bazan geure arten. Eta baldintza euskal zaletasuna zabaltzeko ahaleginak egitea, jarri zitzaigun, eta gu gustura hortan ere noski. Hitzaldiak emateko joera ere bai, ezagutu nuen. Zenbait kantaldi sonatu ere antolatu zian. Goatzen naiz Baturretxindorrak, lakarra zinea zana, gero plaza hontan bertan, orduan Zumaburu plaza bezala ezagutzen zan, Eneko Labegiri, Mixel Labegiriren semea, Txamendi Larralde eta Peio eta Pantxoa izan zian hemen. Ni goatzen naiz Olentzerotan ateratze ginala, abestera, gehien bat baserriz baserri edo. Eta solfeoa ere ematen zan eskola orduz kanpo. Solfeo Felipe eta gero Felixek dantza erakuste zigun. Felix Neskur hor, erketzeko dantzari zian talde batek ematen eta hor parte hartze genuen. Jende dexente ibiltzen zan hor. Eta hor geneukan ikastolako umeak, sarrera eta ikastolakoak ez ginenak, bai hor bazeon ikastolakoa ez zan jendia ere. Erketz taldia hor sortu zan, lehenbiziko ensaioak beheko solairuan egiten zituzten. Udalekuak, jo, ikastolak desde luego genituen oso, oso, oso gogoko, batez ere, ez dakit, ikastola desberdinetako umeek izan zezaten elkarrekiko harremana eta horrez aparte, euskararen mintzamena erabat erabiltzeko, udalekuak, vamos, barrian batez ere, ez dakit, 3 edo 4 urte egin genituen. Ni eta Yolanda Ormazabal joan ginen lehenengo aldiz udalekuta. Uste 6 urte genituela, barriara, garai hartan. Eta Andereño Arantxa zijoan begirale, orduan gu lasai gendoa zen, ze Andereño Arantxa gurekin zijoan, ez? Hor ja. Ikastolarekin batea, herria hasi zen pixka bat esnatzen poliki-poliki, eta batez ere gazteria. Gure artean da ez genduen erabiltzen euskerek, eta orduan alfabetatuta ez ginen inor. Eske etortzen ziren, aizu, emango al zenizkiguke klase batzuek eta abar, orduan gau eskola gisan euskarako klaseak nik behintzat ematen nituen. Gurasoak ere, ez zekitenak ere, pixkat kezkatze zian eta ni, egia esan Andre Joakinan umeekin bukatuta ere, izan nun hola guraso talde bat, gero arratsaldetan, euskarako klaseak eta ematen hienak. Eta artean gure euskarako metodologiak, oso sinpleak eta eskasak ziren. Orduan ez zegoen gaurko aukerarik metodologiatan. Nik gogoratzen ez orduan, desde luego liburu bat atera zuela Patxi Altunak EUTG-ko irakasle izandakoak, Euskera hire laguna izeneko liburu bat, eta liburu horrekin ibiltzen ginen. Liburu horren mamia oinarria zen, oso gertuko elkarrizketak egiten zituen, etxekoak, familiakoak, orduan irakurketa sinplea ziren, ulerte erraza ziren, eta horren bidez, gero elkarrizketa batzuen bidez eta abar, joaten ginen, mintzamen hori pixka bat praktikatzen. Eta urteek aurrera egin ahala, haurrak bezalaxe koskortuz joan zen ikastola. Haziz eta era berean txiki geldituz, ikasle haien arropa bezala. Hemen ja okupatu zian tokik, artien landa berri egiteko zeon. Orduan bitarte kalexarko pabelloi horiek libre zeuden. Hemen haur hezkuntza izate gendu, baina gero lehen hezkuntzara, hara jute zian, kalexarrea. Komunikazio ona zegon Usurbilek, Lasartekin. Ikastola asuntuan. Luberri eta Lander batu ziren, da hortik dator, Landa Berri. Hortik dator. Konsegitu zan bestia jartzea. Eta bestia jartzeko zan, berak jua uste zela, osea, mutil zar bat, eta harrek eman zituen terrenuak goiko ikastola egiteko. Hor ibili zian Matias, nere gizona, eta gero, juntan ikastolan zeudenak eta horko terrenuak erosi, Paco ibili izan baita ere hor. Bueno, etorri zitzaigun guri, eskari horietakoa legalizazioa eta ezezkoa. Eta orduan joan zian Madrida, Kerman eta Rozas. Eta esan zion, esperar un momento, que enseguida vengo. Eta joan zan barrua, eta barrutik etorri zan, esplikatu zion, mira, que hay alguna persona ahí metida, y que no figura y que está trastornando políticamente todo. Eta ni nola lagun ez, hori ni nauk, hombre, garbi zion. Han ez dakit zenbat egun pasa zituen, eta konsegitu zuen ikastola legalizatzea. Lasarteko kutxa eta caja laboralien, nire ustez, kredituakin eta hola egin zen ikastola hori. Gero subentzioak eta eman zituen Landaberriako, eta claro, orduan kooperatiba bat egin zan. Terrenua preparatzen da aurretikan hasi ginen, sagaztiak kentzen ere bai, izugarrizko sagaztia zen. Eta orduan, Usurbil aldetikan da, Rekondotarra nola egurrakin zerrategia eta zeukan, bera makinakin da lagundu zuen eta gurasuak hor ibili ginen, sagaztiak kentzen eta gero garbitzen, otia zeon tokiak eta abar. Eta gero eraikuntza egiteko, kontratista batek egin zuen eraikuntza, baino ingurua preparatu eta urbanizazioa eta gurasoen artean ere lan asko egin zen. Aurreneko guraso horiek, aurreneko esan nahi dut, urte horietakoak, jarri zuten dirua eta lana. Gazte batzuk parte hartu zutela eta lanea jute zian. Juten ginean astero, normalian astero, lan batean eta igandean ara gora, Zubieta, eta nik egin du lana, zer, denetatik, lana denetatik. Baita ere horiek antolatzen zituzten, festa edo bilera, bai, han bildu eta festak eta antolatzen zituzten dirua biltzeko baita ere. Ata behar zen dirua. Orduan antolatu, Urnietan goiti berak, kanpo futbolen hemen mitxerinien partido bat uste izan zela Real Madrid Real Sociedad veteranoak. Ba, ni goatzen ez poltsatxo batzuk egin genitula ikurriñak, osea, alde batian da bestia, eta poltsatxo bat zala. Eta pegatina batzuk zeudela, ikurriña batekin da herria ikastolaren alde. Eta jute ginela, zerbait zanean, ez dakit, hipodromon za, krosa zanean, dirua biltzea, edo herrin beste zerbait zanean, orduan ez zan gauza handik egoten, baina eta gure poltsatxoakin pegatina jarri eta dirua bildu. Taberna jarri, festetan da, San Pedro festetan ta holan, normalian ni gogoratzen naiz nola Villa Rosario hemen erditzeon, bajera batian, nere osaba, Eleuterio eta uste zigun lokala bat. Gogoratzen naiz, zerbait laguntzen da ibili ginela. Uste dut hipodromo barrun, hemengo ikastolak jarri zuen, zera, bueno, ez dakit, o gure etxeakoak ibiltzen zuten lokala izango zala uste dut, eta han gauzak, bokadiluak eta abar saltzen eta hola. Nahi zan gauza bat lortu zan eta hori oso gustora gelditu ginen denok, bai. Nahiz eta dirua suposatu, lana suposatu, baino bai, ikuste zan ja, jarraipen bat, eta orduan, merezi zula, atzetik pasatako pena guztiak, bai. Euskara ikastea ikastolaren itzaletik atera eta herrira zabalduko da. Gau eskolak sortu ziren, eta hara, ikastolatik ateratako lehen ikasle horiek izan ziren gure herria berreuskalduntzen lan egin zuten euskaltzaleak. Gau eskolak 70. hamarkadan, sortu eta Euskal Herri osoan, bai frantsesez edo euskeraz idazten eta irakurtzeko gaitasunik ez zuen euskaldunekin, hasitako eskolak. Ordurako ja ikastolak martxan zeuden, eta bai hutsune bat ikusten zan, heldu asko zeuden euskaraz ikasi nahi zutenak, edo orduntxe hasi ziren heldu batzuk, izaten euskaraz ikasi nahi zutenak, eta haiei erantzun nahian edo horretarako hedatu zen. Sentimentuak edo bultzatutako egoera bat edo, ikusita Euskal Herrian, pixka bat eta herrin eta zeon egoera, euskera desagertzen ari zala, familitan gelditzen zan handik aurrera ez zeola eta jende askok ez zekila edo zekinak gaizki zekila, hitz egiten bai, baino gaizki edo idazten ez, jakin edo, pixka bat egoerak oso ezberdina zian. Orduan, alfabetatu gabe kopuru oso handia zan, izugarria. Hemen orduan, ikastolako irakasleak ziran guztiak, nik gogoan dudana da, ni izan nintzen hasiera-hasierako ikasturte hartan bakarra ikastolako irakaslea ez zana. Klaseak ematen zituztenak, bolondresa zian, nahiko militantziz egite zan. Eta jute zianak ere, nahiko militantziz izate zan. Ba bai, behar zan zeo zer. Baizik, ni bea, ni galdu nun euskeraz. Gero berriz hasi naiz, baina ni galdu nun euskeraz. eta ni bezala, Lasarteko gaztiak ni bezala, asko galdu genuen. Premia handia zeon, jendia gaina euskera zaukan, ez dakit, bihotzian bai, baina gero ahora ezin eman, ez? Orduan hor bazeon frustrazio maila handi bat. Gaztea nintzen, baneukan tendentzia euskaltzale bat edo berezkoa, ez dakit. Egia esan ere bai, etxean ere bai, ama Elantxobekoa, aita Aietekoa, etxean ez zuten egiten. Eta nik, claro, nik bi abizenak eta euskaldunak, eta, bueno, baneukan halako barneko ze bat, ez da? Lehenengo zak, gau eskoletako ikasleak gurasuak zianan susmoa daukazen, ni hasiera hasieran ez neon. Irakasleak gure irakaslea zian, asko, klasia lana egin ondoren, euskera erakusten zutenak. Aurretikan, irakasle bezala jartzen ziren, euskaldunak ginenak edo baita ere bazeuden batzuk, nik gogoratzen naiz Agus Mujikarekin. Agus Mujika euskera ikasi zuen eta segituan hasi zen irakasle gisa. Baina gogoratzen dut baita ere ikastolan ikasle bezala aritutakoak, irakasle bezala gau eskolan aritu zirenak. Gogoratzen dut, nik gogoratzen dut aurreneko urte hartan, Olatz Urdanpileta, Lourdes Urruzola, Mailu Arruti, Anabel Eizaguirre, horiek izan ziren gurekin ja. Ja orduan ja gau eskola AEK bilakatzen ari zen buelta horretan, handikan aurrera dudik gabe irakasle gehientsunak ikastolatik ateratako edo ikastolan aritutako ikasleak izan ziren. Zeitun etorri zian, bueno, zuek zeate lehenengo ikastolatik atera zeatenak, eredu ez dakit ze, ba, animatuko zinatekete klaseak ematea, eta ba, pixkat izan zen ikastolakoak ginelako ere. Euskara gehiago entzun zedin edo euskeraren inguruan proiektu bat sortzen danean, pixka sentitzen duzuna zurekin bat datorrela, ze zerbait izan bagenuen AEKan zan denok helburu berdina geneukala. Hau da, hiztunak atera nahi genituen. Euskeraz egiteko ahalmena zuen jendea. Hasiera batean Urnitako udal euskaltegia izan zen. 83, 84 ikasturtean sortu zen. Eta asmoa zen euskaltegia Urnietan sortzea titularra Urnietakoan, baina gero ja pentsatua zeukaten denborarekin ja titulartasuna Lasartera ekartzea. Gelak banatuta zeuden, Urnitako udal euskaltegin batzuk eta Lasarten beste batzuk. Gu hasi ginen Arantzazuko elizan azpin gizarte etxean, han bi gela zian, eta zer gertatu zen? Ba, poliki-poliki Lasarteko ikasle kopurua handitzen hasi zen, gora eta gora, eta Urnitakoa gutxitzen. Lasarte udal izendatu zanean edo egin zanean, Lasarteko udalak bere gain ikusi zuen, udaletxeak han Urnieta zeukan udal euskaltegia, hona ekarri behar zula, ikasle gehiago zeulako, eta orduan, hemen hartu zuen titulu, eta 86an, kurso horretan hemen hasi ginen. Nere taldean konkretuki gurasoak izan zian. Haurrak ikastolara eramaten hasi zian, ikusten zuten etxea etorritakoan haur horiei laguntza eman behar zitzaiela, gurasoen ezina, ordu nabarmentzen hasi zan. Orduan ikasle jende asko ziuan, gaztelaniaz ikasten zuna, euskeraz ez zekina, eta orduan hor, sektore handi bat gendun. Beste batzuk berriz, gazteak, ikasketa bukatu eta ja sumatzen zen euskararen premia ere pixkatxo bat hor, presio pixka bat egiten hasi zan, eta hortikan ere, etorri zian langile batzuk, udalean ari zianak eta abar. 1982ko euskararen erabilera normalizatzeko legeak hezkuntza sistemako ereduak ezarri zituen, A eta B eta D ereduak. Eskola publikoa batetik eta ikastola bestetik. Herriko ikastetxe publikoetan euskaraz irakastea ametsa zen garai batean, baina gauzak zeharo aldatuko ziren. Orokorki ez zan ikusten eskoletan euskera landu behar zanik, ez zen beharrik ikusten. Ni hemen hasi nintzenean Ostaranen, inguruko baserrietako ikasleak etortzen ziren, eta haiek euskaldunak ziren. Euskera nolabait erakundetu gabeko hizkuntza bat zen, ezta? Erakundetu egin behar zen, eta horretarako, legeaz, behar zen, eta legetik aparte noski beste zenbait gauza, ezta? Eta guri nik uste dut erantzunkizun bat eman zigun. Euskaldundu behar genituen eskolak, nolabait lortzeko gizartean zegoen asmo argi bat. Eta da gizartea euskaldundu egin behar zala. B ereduekin hasi zenean, nik gogoratzen naiz, bata zen, ikastolari ere, B eredua tokatzen zaio nolabait, erdal, ama hizkuntza gaztelera zuenak, euskeratzeko, ezta? Eta hori, aztertzen ari zen momentu berean, beste ikastetxetako guraso elkarteak ere etorri zitzaizkigun esanaz, berak ere B eredua jarri nahi zutela. Antolatu ginen guraso elkarte bat, bildu ginen dana matrikula egin gendunen eta eman ziguten posibilitatea B eredua hasteko Lasarte mailan publikoki. Porque nik garbi eukitzen nun euskera doain izan behar zula eta orduan Lasarten zegon publikoa euskerarik ez zegoena eta euskera nahi bazendun ordainduta ikastola zegon, bi adar horiek bakarrik zeuden. Eskola bateko klaustro berdin batean ikusten ziren batzuk erabat alde, ikusten zutela hori izala jorratu behar zan bidea, eta ahalegin guztiak egiten zituzten, nolabait hori haurrengana eramateko didaktikoki programa berriak eraikitzen. Baina beste aldetikan ez, beste aldetikan ideologia aldetik bazeuden batzuk horren kontra zeudenak. Eta beste batzuk, igual kontran ez zeuden, baino erronka bat zekaten euskera ikasi behar zuten. Irale programa eta martxan jarri zenean, erraztasunak izan zituzten beraiek Lanean ari zirela liberatu eta euskeraz ikasteko. Eta asko sartu ziren hor eta euskaldundu egin ziren. Horre egon zian iskamila batzuk, bueno, esan nahi zuke egon zian arazo batzuk, porque, claro, ematezun gu behaien terrenoa inbaditzea sartu ginela. Eta arrisku hori jokatu gendun, zorionez, baina hasieran arriskutsua zan, zergatik ze gutxi ginean, eta bueno, pues hor hasi ginen lantzen, eta egin genuen bilerak, udalak lagundu zigun, eta udalakin, kultura saila, Euskal Gobernutik kultura sailekoa etorri zan, bere partez alegina lagunduko zigula esan ziguten. Eta lehenengo urtean umeak udaletxean matrikulatu Bai, udaletxean, bai, Tiburcio idazkari Beak egin zuen horren, bueno, ba, matrikulazioa udaletxean egin genuen. Eta orduan, pues hasi ginen pixkat ikastolan babesean. Aurreneko urte hori egin genuen pixka bat ikastolan babesean. Baino, aparte, goikaleko eskoletan. Hor hasi ginen, bi gela osatu, eskas osatu ginen, porque batzuk ikusien hain gutxi ginela, pues batzuk beste opzio bat azken momentuan hartu zuten, eta 23kin bi gela lortu ginen justu-justu, baino bi gela hoikin hasi ginen martxan aurreneko urte hortan. Ahalegin izugarria eskatu ziun B eredua hemen, publikoan jartzeak. Bai. Nola inguratu ume horiek euskarara? Eta esan genuen, bueno, pues jarri behar dugu, zera, errekreoko garaietan euskarazko abestiak, a ber, nola ekarri hazi guregan euskara erdealduna, porque zeukaten kontzeptua euskara politikakin hasten zuten. Gero antolatu ginen euskal txokoke bai udarako. Ba, matematika edo bestea egin zuten bezala, egin behar zuten bezala, ba, egin behar zuten euskera. Ni bai uste dut gu orduan izan ginela garrantzia izan zuen gu, adibidez, Gabonetan Olentzeroren inguruan. Ba, Gabonetan Olentzeroren inguruan antolatzen zan, irteera bat, edo kantun ibiltzen ginen auzoan dirua biltzen, eta hori euskararen irakaslearen kontu izate zan. Santa Agedaren inguruan ere bai, nik uste dut gu orduan eskoletan, ez dakit, igual ekimena edo iniziatiba bagendun, eta gauza horiek ziran erakartzen zutenak. Ni izan nintzen Garaikoetxea ikastetxean, 3 urtetan irakasle, A ereduan egon nintzen, umeek ez zeukaten hizkuntza bakarrik zen asignatura bezala, astero 3-4 ordu, eta neuzkan bost gela, esan nahi zuen, hortan garai hartan, ba, igual 135 ikasle. Eta claro, hori ikusten genuen, bueno, pixka bat ari zela, hasi zirela pixka bat umeak gerturatzen, Olentzeroren egunean, eta claro, pentsatu behar dugu, ikastolatik aparte, bueno, hor zeuden beste haur haiek baziren erdal girokoak, gehienak, ez da? Kenduta, zuetako batzuk etortzen zirela, beste gehienak ziren, ba, Michelingo langileek, ba, kon, orduan, inguru hortan, ba, bueno, umeak hurbildu, pixka bat ikasi, eta gero egin ziren zenbait horik, kanpaina, euskararen zirkuitoan egin zen hor, hipodromo aldean. Niretzako, hor aldaketa garrantzitsuena izan zen hori, gelak, eskola bezala, gelaren berrantolaketa, gelak, beste era batea antolatu genituen, guk ikastolan lan egin gendun, eta orduan kanta ikastolatikan ekarri gendun hango metodologia, ez? Eta izan zen metodologian aldaketa ere bai. Jolasa, kanta, umekin erteerak, ertetzen gendun pila bat, eta dana oso bisuala. Eske hasieran idea izan zen hori, Lasarten zeudela ikastola eta A eredua eta D eredua eta B eredu bat sartu publikoki, beste adar bat bezala. Baina adar hori ezin zan aurreratu, azkenen fusionatu egin ginen Zumaburukin. Nahiz Zumaburunean guk bakarka egiten genuen lanak, guraso elkarteare lortu egin genuen guraso elkartea, behaietatik aparte, baina liskar asko eduki genuen. Zergatik ez behaiek ez zeuden ados, eta gero, pues, guk egia esan alde hortatikan lan asko egin genuen, bai guraso aldetik, bai, irakasleen aldetikan ere bai, izan ginen pina bat, eta horri esker joan ginen bultzatzen gora. Eta gero, pues, bea kontuatu zianen, hoi ona zela, Pues orduan jende asko A ereduan matrikulatzen zirenak hasi zian B ereduan matrikulatzen eta pixkana jun da gehitzen eta hola jun da B eredua lantzen eta gero azken fina zan B ereduan hasi, baino D-an bukatu. Ikastola amaituta baina, erdaraz jarraitu behar ziren ikasketak, herritik kanpora gainera. Eta gazteei euskarazko ikaskuntzaren jarraipena ziurtatzeko institutu berritzaile bat abiarazi zuten herrian. Zortzigarren mailatikan Donostiko institutua juntzian, batzuk profesionala eta hola juntzian, baina estudiatzen naizunak Donostiko Peña Florida uste zala. Erdi baino gehiago hara joan ginela, ezta? Bakarren batzuk hola lizeora edo, eta gainontzeko guztiak, bueno, behintzat batxilergoan edo jarraitu gendunak, Peña Florida joan ginela. Pasa ginean ikastolan ia irakasgai guztik euskaraz ematetikan, ba, han dena erderaz edo gaztelaniaz ematera, ezta? Erderaz hitz egiteko inolako arazorik ez geneukan, baina igual hola berexiena izan zen, matematikako hizkera terminologiko hori, ezta? Eta zein harrigarri egin zitzaigun, oraindik ezagutzen ez gendun terminologia horrekin izan genuen lehenbiziko harremana, ezta? Eta adibidez, ba, koeziente hitza lehenbiziko aldiz entzun genuen, eta nahiko barregarria edo kurioso egin zitzaiguna denoi, ezta? Ez zeon institutuik hemen. Orduan, formatu, hitz egin zan, instituto bat egiteko hemen. Usurbilkoak eta hemengoak, alkarrekin egiteko institutua. Beste talde bat edo beste pertsona batzuk bazian, ikastolan ez zebiltzanak, institutua bultzatzen zebiltzanak eta, bueno, ikastolakoak ere bai. Orduan hor bazegoen, batzorde bat, institutuaren aldeko batzorde bat edo, bueno, hori ekarri nahi zuena Lasartera. Eta gure, iritzirako, bueno, aukera ona zen, hori, euskaraz, izatea, ezta? Hainbat biztanle, zituen herrik institutua bazutela, eta guk ere minimo beste hainbeste beharko gendula iruditu zitzaigun, eta berehala hasi ginen harremanetan, batekin besteekin, da bueno, egia esan hor ere laguntzak izan genituen. Hori, aurkeztu genion, jaurlaritzari, orduan, Pedro Miguel Echenique zen, sailburua. Jaurlaritzara iritsi zenen ikusi zen hor babes zabala zegoela, Lasarteko herrian, ezta? Eta nik uste dut gaina batzuetan ere harridura sartzen zutena Lasarte bezalako herri batek, euskal ereduan, institutua eskatzez joatea, Baina azkenean behintzat, onartu zen eta hori, martxan jarri zen Lasarten. Deitu egin zidan, Mauleon hor, delegaziotik, esplikatu zidan, ba, hurrengo kursorako nahi zutela ikastetxe berri bat Lasarten, eta ikastetxe berri hori, ba, egin behar zutela gauza esperimental bat bezala, ba, klaustro dena euskalduna izatea, eta ea prest nengoen holako proiektu batean parte hartzeko. Arraroa iruditu zitzaidan batez ere hori, ba, klaustro bat euskalduna eta giro euskaldun batean, ibiltzea, eta gauza polita iruditu zitzaidan apuesta bat, eta esan nuen, ba, bueno, ba, apuntatuko naiz. Hartu batxilerreko programa, eta, bueno, goazen hau euskeraz nola egingo dugu, eta igual beste ikastetxeko jendeakin da galdetu, eta, bueno, zuek zer erabiltzen duzute, eta lanik osea, badaukazute testurik, eta udako unibertsitatean ere bai egiten ziren holako saio batzuk, eta hortikan, eta hemendik, eta Lehenengoa zen, euskal eredu batean bakarrik, jarri behar zen, orduan, irakaslegoa, ba, lortzea, ibiltzea, konbentzitzea, bueno, hor, Lasartea beste toki batzuk utzi behar izan zituzten Lasartea etortzeko, osea que hor, lan, hezkuntza saileko zenbait jentek, lan handia egin zuten. Eta Lasartea etorri, sartu, galdetzea ea hoi izan Lasarte, bueno, ikastetxe berria eta han zegoen gure Jose, euskalduna, eta gainera nolako euskara hitz egiten zuen, euskaldun berri larri ibiltzen ziren berarekin. Hamaiketakoa egiteko eta joten ginen aldameneko taberna batea, Yolanda uste zela. Eta han euskalduna ziren, erabat. Eta orduan, egia esan, aurretikan pentsatzen nuen giroa eta ikusten nuen benetan jende euskalduna bazegoela Lasarten ere bai, eta hori izan zen, adibidez, Kanpon ikusi nuen, ba, anekdota gauza bat, ez? Urtea pasala, eta berehala izan zan hori 90. hamarkadan edo, institutoak B eredua jarri zunean, ba, orduan, claro, ba, Zumaburu Sasotako ikasle gehienek oso euskara maila baxua zeukaten, oso irakasle potentea zituzten euskeraz, eta orduan hori danak, ba, blokean etorri ziren euskaltegira. Institutoko irakasle batzuk ere garrantzia ematen hasi zitzaizkion hizkuntzari, eta ordura arte asignatura maria zan hori, ba, pixka bat, esan zuten ez, euskara bere leku hartu behar du, eta venga, zorroztasun handiagoakin hasiko gea. Bai, bai gurasook eta bai irakasleguak eta bai denak, ba, ez genuen bat ere dudarik hori aurrera atera behar genula, eta gauza nik uste nahiko era natural batean gauzak aurrera zijoaztela, ez? Euskararen aldeko borroka eta euskara bizitzaren esparru guztietara zabaltzeko garaia da. Berreuskalduntze batzordeko gazteek euskara kalean bizi-bizi nahi zuten, entzungarri eta ikusgarri. Osatu genuen, talde bat, horrela, batzorde hori osatuz, batez ere euskararen egoera, ba, nahiko kaskarra ikusten genien kalean, batez ere erabilkera aldetik ere bai, ez da? Ikastola sortua zen, ikastolan hortxe bere lana egiten ari zen, baina kalean ez genuen ikusten, bere eraginik ez genuen ikusten eta erdera zen nagusi. Jo, elkarte guztiak erabat gaztelaniaz funtzionatzen zuten, udalak erabat gaztelaniaz funtzionatzen zuen, enpresetan dena gaztelaniaz egiten zen. Zenbaitetan, beste herri euskaldun batetara horrela, ba, joaten baginen ere, han igual euskeraz egiten genian, eta gero herrian bertan ez, ez da. Gogoan dut Paco Azpitarte ibili zala hor hasieran, eta hor, Ilargi taberna zabaldu berri berria zen, eta hango sukaldean biltzen ginala. Nolabaiteko inkesta bat edo egin genian, inkesta bat horrela, jakiteko benetan zer erabiltzen zen. Siadekorekin, eta izan zen kaleko erabileraren neurketa egin zuen. Eta neurketa harek eman zuen, 1984az edo holako zerbait hitz egiten, 8% eman zuen, kaleko erabileraren neurketak, ez? Guk nahi genuen, entzun. Orduan kalea irten, dendetara, tabernetara, plazetara, eta orduan entzun jendeak zer egiten zuen. Eta gero baita ere auzo desberdinetan, ja Lasarte, auzo desberdinak horrela zeuden. Nik badakit aurretikan, jo, ni Agirretxe edo holalakoren bat uste dut ibili zala zerbait egiten, baina bueno, forma pixkat, forma txukunarekin eta horrela guk egin genuen lehenengoa. Eta hori bai argitaratu zigun, horren argitaratze kostuak eta bere gain hartu zituen, udalak. Emaitza batzuk atera ziren hain zuzen, pixkat, ea, zenbat jendek, zenbat lasartearrak, lasarte horiatarrak egiten zuten, euskeraz, ez? Eta orduan, arek azkenean kontzientzia batzuk piztu zituen, alarma batzuk ere bai, eta orduan nik uste dut, berreuskalduntze taldea aritu zana zan, horren jiran, pentsatzen zer egin genezakeen, zer ez, eta azkenean euskararen erabilera hori herrin gehitzeko moduak bilatzen. Ba, itzuli egiten genituen idatziak, kalean norbaitek, jarri nahi bazuen zerbait bi hizkuntzetan, ba, guri ematen zigun, guk itzuli egiten genituen, eta Autobus berdeetan, orduan horrela deitzen genien, eta autobus berdeetan, euskararen erabilera gehitzeko rotulazioan eta horrelako gauzetan, herrian margotu egin genituen hainbat esaldi eta hainbat irudi, garai hartan, hortan genbiltzan hon barrutatik ateratzen zian ideiak. Udalera joan ginela behin, orduan PSOEko zinegotzi Barrera edo holakoren bat zegoen, eta harekin, bildu eta pixka bat, nola gure nola eskatzen genuen, pixkanaka, pixkanaka euskararen presentzia udalaren barruan ere egitea, baino oraindikan udala, Lasarte Oriako udala, 86an osatu zena, osatu gabe zegoen, eta ibiltzen ginela, bai, udalarekin bilera batzuk egin genituen, eta eskaera batzuk egin genizkien. Eta euskara taldea izan zen horren jarraipen bat, belaunaldi berri bat sartu ginen, gazte kuadrilla bat, behar bera sentitu genduna, asko ginen ikastolako lehendabiziko generazioetatik gentozenak, ez denak, eta beste batzuk berriz zian, irakaskuntza munduan zebiltzanak, eta bai, hasiera hasieratikan irakaskuntza munduaren beharra eta mugak, azaleratzen haste zian, ez. Euskara taldea izenekoa zebilen, pixkat, herrian euskara bultzatu eta normalizatu nahian, udala eratu berria zen, ez zegoen, euskara zerbitzurik, ez, itzulpen zerbitzurik, Eta hau izan zen pixkat bultzatzailea, lanpostua sorrarazteko eragin zuena, eta baita ere garai hartan politikoki euskara batzorde bat sortzeko presioa egin zuena. Udaletxeek ere talde guztia gaina, konturatu ziren euskararen alde egin behar zutela, ezta? Eta bueno, hori bakoitzak egin zuen bere modura, Batzuek behar baldin bada lan zuzenagoa egin genuen, baina beste batzuek, bueno, presupuestoak onartuz eta nolabait, ekintzaileei lan egiten uztiaz, ezta? Asko kostatu zen ideologia desberdineko jendearen artean horrelako ekimenen bat aurrera eramatea. Ez zan erraxa, kontu gogoan izan edo kontuan izan, kalean manifa batean edo ez dakit ze batean, bata besteari irain egiten ziola, ez? Eta, claro, hori dana albo batera utzi, mahai baten inguruan eseri, eta venga, a ber, euskararen inguruan zer geran gai aurrera eramateko. Nik uste dut herri hau aitzindari zerbaitetan izan bada, nire ustez horretan izan da, ez. Ze gaitasuna izan zan garai batean, albo batera uzteko diferentzi ideologiko horiek, eta elkarrekin besotekan hartuta aurrera jotzeko euskararen inguruko ekimen batzuk aurrera eramateko, ez. Euskararen normalizazioa, euskararen berreskuratzea eta erabilera sustatzeko politiken multzoa bada, gure herria udalerri bihurtu zenean, partida honetara jokalari berria batu zitzaion. Eta gure kasua bakarrik da, 86aren inguruan, udala sortzen hasten da, ezta? Eta orduan nik uste dut indar puntu bat eman ziola berreuskalduntze taldea egoteak eta gero euskera taldeak, sortzen ari zen udalean, euskerak toki bat eduki zezan. Gaur egun erresa ikusten dugu, baina igual garai hartan mugimendu haiek egin ez bazian, udalak bere sorrean ez zuen izango, hizkuntza politika bat egiteko behar bat. Ja, euskera zerbitzua osatu zenean, ja, medioak, udala eta izan genituenean, pentsatu zen hori eratu egin behar zala. Lehenbiziko betebehar funtsezkoa izan zen barruko itzulpen beharrak asetzea, eta horrez gain, pixkat, dinamizazio lanak eta egitea, kanpoko, bai, batzordean, zinegotziekin eta batez ere kanpoko eragile sozialekin, ezta. Gero administrari laguntzaile plaza bat, Maite Goizuetak betezuna, eta handikan bizpairu urtera, sortu zen, euskara zerbitzuaren arduradun izango litzakeen plaza hori, eta orduan, neoni ikasten nahi nintzen, eta plaza hortara aurkeztu, atean nun, da geroztikan hemen gabiltza. Lehen betebeharrak behintzat ziren, hezkuntza munduan, ahalegindu, hortan saiakera zea batzuk ere egin zian, nahiz eta, udalaren konpetentzia ez izan. Egia da gure 30 urte hauetan laburtu beharko bagenu lehentasuna, udalerrian eduki degula, ezta? Udalak da eduki du konposizio politiko konkretu bat, linguistiko konkretu bat, eta konposizio linguistiko horrek, zezkan posibilitate batzuk, eta orduan egin dira legez egin beharreko gauza batzuk, hizkuntza perfilak ezarri, bete, erabilera planak, baina horrek zekan rekorrido bat, ibilbide bat, eta gero bestean nik uste dut guk bizitu izan du deula urgentzia sozialarekin, irakaskuntza munduan, abiatu zan normalkuntza prozesu hori osatu eta indartu egin behar zala eskolaz kanpoko eremuekin, ez? Tentsio une batzuk eta beti bezala, izan dira, baina nik uste dut oro har nahiko ondo onartuak izan geala, politikari gehienen aldetikan, boterean izan direnen artetikan, beti izan dugu halako freno pixka bat, gu nahi genituzkena baino, motelago joan zitezen, baina oro har esango nuke nahiko korrektua izan dela. Langilegoaren, euskalduntzeari buruzko, zenbait, oztopo, hizkuntza eskakizunak, jartzearen orduko, zenbait, oztopo ere, batez ere PSOEren aldetik, nahiz eta gero, nik uste dut nahi, gauza batzuk edo, ja erdi adostu edo egin genituen. Euskera batzordearen lehendakari izan dianak eta guretzako izan du dianak, arduradun politiko gertuenekoak, Ba, hasiera-hasierakotik hasi eta gaur arte, nik uste dut eskertzeko moduan gaudela, ba, oso harrera eta harreman, bueno, ona eduki dugulako. Gu lanean hasi ginenean gai nagusia zan, a ber zer eta nola egiten deun, ba, ikastolatik zetorren D eredu hura, ba, linguistikoki belaunaldi berrientzako, ez dakit, onuragarriena izateaz gain, gure ikuspegitik ezinbestekoa ere bazan hori nola zabaldu gizarte guztira, beste ikastetxetara, guraso tipologia oso desberdinetara, ez. Orduan, hasiera hasieratik sortu genuen gunea izeneko batzorde bat, eta bueno, beti izaten dira ikastetxeen arteko konpetentziak eta gauzak, baina nik uste dut lortu gendula hasiera hasieratikan hizkuntzaren eremuan denok saretuta eta elkarrekin lanean aritzea, eta hori izan da balio bat, balore bat hasiera hasieratik. Eta gero, ba, bueno, bistan da, ba, izan euskera elkartearekin, ba, oso harreman estua dagoen bezala, eta beste herriko beste erakundeekin ere beti harremana ona izan du da. Hau da, euskalduntze historia aurrera egiten ari zan, batzordeak eta gauza horiek hor zeuden, eta beste ekimen bat. Zergatik ez dugu herrian bertso eskola bat martxan jartzen? Eta bueno, ba hor batzuk elkartu, inguruko batzuei esan, saiakera bat egin, eta aurrera, eta hor hasi ginen, Andre Joakinean hasi ginen, gure bertso referente bakarra Patxi Etxeberria zen. Patxi Etxeberria zen bertsolaria ja ezaguna, baina, bueno, gure aldean heldua eta bertso eskolara etorri zana, baina beranduago. Iñaki Arruti bera jun zanean, hori, ba, irakasle bila Goierri aldera eta horrela, ez? Nola norbaitek esan zion. Lasarten bertso eskola? Bueno, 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 hor castellano besteik ez dago eta. Nola ingo zu hor bertso eskola bat, ez? Eta begira, 25 urte pasatu dira, 25 urte pasatu dira, bere gorabeherekin, baino indartsu, hor mantendu da urtetan, eta begira ze emaitzak eman dituen. Jo, lasartearra eta bertxotan, eh? Osea, lasartearra eta euskeraz jakitea ja gutxi ez, eta gaina bertxotan egiten duzu, eta nik uste dut nahiko adierazgarria badala, ez? Kanpotik behintzat nola ikusten duten gure herria. Nor pentsatuko zuen Lasarten gaur egun hiru gazte ibiliko zirela Gipuzkoako txapelketan hor punta-puntan, sariak hemen irabazten, sariakan, Gabiriko Zinalde sarian, bum! Txapela lehenengoa, Pablo, Andoni bigarren, jode! Hori bai izan zen, hori izan zen subidoi kolektiboa ikaragarria. Horrek eman zion, bida, horrek bertso eskolari asko eman zion. Nik uste dut hor importante izan zela beste gure atzeko belaunaldi bat egotea horrelako gauzetan, ez? Osea, guk genituen konplejoak edo ni behintzat gogoratzen dut, ni nituen konplejoak ez zituen jende bat etortzeak horrek asko lagundu zuen, ez? Lierni Rekondo, Asier Ibarguren edo gazte hauek hasi dira ere bai gurekin, elkartzen, eta hortik Patxi Etxeberriara arte, ba hori, belaunaldi ezberdinak elkartzeko gune bada. Osea, bertsolaritzak erakusten du baietz, euskera dala hizkuntza bat balio duna jolasteko, alderdi ludiko hori badaukana, eta nik uste dut hori gazte horiek, gaztelera balioan jartzen nahi dian gazte horiek pixka bat euskerara ekartzeko edo kriston erraminta dala edo kriston tresna dala alde hortatik eragiteko. Eta hasierako lanak berdinduta, abentura berri bat. Udala, elkarteak eta herria batera, plazan euskaraz 40 orduz aritzeko erronka. Eta goatzen naiz, Agos Mujika deitu ziala. Oh, Iñaki, idea bat zekat, ez dakit ze, eta etorri etxea, eta zea, gauza bat azaldu behar diat. Entzun nuen, bazegoela kazetari bat, Londreseko, han, Londoneko irrati batean, egon zala hizketan 40 ordu etenik gabe. Eta ideia hartuta, esan nuen, coño, igual da ideia hori. Zekan sukaldeko mahaian, hasi zitzaidan paper txuri batean marrazten, oholtza bat, eta ba, egin behar deu, ba, kristona egin behar deu Iñaki, hemen ingo deu oholtza bat jarri, kanpin denda bat gainean, batzuk abesten pasako deu, ez dakit zenbat ordu, eta gero ba ikusiko deu, aber jendearekin elkarrizketatu, eta kristona izango goaz, han horrek kriston efektua egingo du, eta horrelako ideekin hasi zan, ez? Plazan ipini oholtza gainean, kanpin batean, eta halako erronka, Guinness antzekoa. Honen arrazoiak, hemen ari garen, honen arrazoiak, pixka bat maratoiaren arrazoiak. Hemen, aurkitu gera zortzikote bat, eta gure erretoa da 40 ordu baietz euskeraz. Lehenengo baldintza dela, Partaide guztiak lasartearrak izan behar dutela. Mikrofono honek ezin du isilik egon 5 minutuz baina gehiagoz. Betiko 8 partaide hauek, hemengo ohian gauden 8 hauek, ezin dugula ezertarako oholtza honetatik alde egin. Entzuten den musika guztia bertan joa da. Eta azkena eta seigarrena eta noski garrantzitsuena da Lasarte herria den herria bezalakoa izan da hala eta guztiz ere, espero dugu hemendik 1000 pertsona baina gehiago pasatzea. 40 ordutan euskeraz plazan, kalean aritzearen erronka. Eta guk betetzen baldin bagenuen, ia nork jasotzen zuen, beste bere herrian edo egiteko. Jendearen aurrean, oholtza baten gainean, tontokeriak eginez, zein gauza serioak eginez, elkarren eskutikan lotuta, ateratzea ideologia ezberdineko jendea, hori orain ematen du erraza dala, baino ez zen bat ere erraza, ez zen bat ere erraza. Eta gauza asko sartu behar izan ziren hor kajoiaren barruan, eta gauza batzuk asko utzi behar izan ziren hor, albo batera hori aurrera ateratzeko. Baliabideak udala jarri zituen, eta udala bakarrik jarri zitzakeen holakoak, baina aldi berian, udala bakarrik ezin zuen, gizarteratzeko hori dena, behartzian herri mugimenduak eta behartzian, elkarteak, ez da? Eta hori fusio hori egin zan maila operatiboa, baina nik uste dut balore handiagoa daukala maila sakonago batean, nolabait hantxe pixka bat lortu zalako lehendabiziko hasikin hori, gero gure egiteko modu bat izan dana, ez? Presupuesto minimo batekin, baina benetako baliabideak ziran, gogoa, jendea, partaidetza, ikeragarria izan zen, jendeen aldetik, bai eskolak, erakunde guztiak, elkarte gastronomikoa, lehendabiziko maratoi hartan, guretzako benetako erronka zan, 40 ordutan, euskeraz, aritzeak eta, horrek, nolabait plazan eragina eta azalpena eta bihar zuena azaldu, ez? Ikaragarri eman gendun, dena jarri gendun, baino jaso ere bai, jaso ere ikaragarri, nik uste dut oso sensazio honekin bukatu gendula, zerbait desberdina eta zentzua emate ziona egin gendula, oso jende diferentea elkarrekin lanean aritu izana. Eta geroa, ja esperientzia gehiagorekin eta zekin, nik uste dut bihurtu dela, Lasartek gaur duen festarik handienean. Geroztikan, maratoiaren leloak, esan bezala, aldarrikapenetik, igual poesiara eman zuten pausoa, ez? Bihotzetik plazara korritzeko modukoa, beste lelo alaiagoak ziren, eta maratoiak beti bukatu izan dira euforia batean, ez? Zortzikoteko kide guztiek bakoitzak bere bizipena kontatuta, eta orduan bukatzen genuen, bihartik aurrera denok euskaraz egingo dugu, aupa Lasarte hori. Eta errealitatea zan, hurrengo eguna iristen zala, astelehena, eta berriro ere Lasarteko egunerokotasuna gazteleraz zala, ez? Planteatu den ja 40 eguneko erronka hau, baina da etorri behar zuen gaia. Euskararen maratoia dakan balore zentrala da, euskeraren alde posizionatzen dan edozein parte egitera eta parte izatera gonbidatzen da, alde batetik hori, eta beste alde batetikan, zentroan dagona hizkuntza da. Ideologia, pentsakera, adin, gauza desberdin askoz osatuta dago gizartea, baina zentroan hizkuntz komunitatea dago eta hizkuntza dago. Eta hori ez du inork monopolizatzen, ideologikoki edo partidu aldetik. Eta hori hain sinple ematen duna, gero jabetzen zea beste toki askotan, ez dala lortu edo erdixka lortu dala, eta nik uste maratoiak hori oso ondo sinbolizatzen duela. Eta 40 orduko maratoitik eguneroko maratoira. Eta erronka horri heltzeko oinarri sendoa behar delako, zergatik ez herriko euskaltzale guztiak batu, guztiak, gure hizkuntzaren alde egiteko eta ekiteko. Euskara elkarteak, bere eginkizuna gure iritziako zan, zeuden euskaldunak elkartu. eta euskara alde lan egitea, elkartu, batez ere elkartu. Ni institutuan nebilen eta nik euskararen aldeko sentsibilitatea banun, baino orduko Lasarten gure adinean bazeuden euskaldunak eta erdaldunak, ez da, institutuan, lerro ezberdinak, ez da. Eta, bueno, goatzen naiz bazeudela datu batzuk, osea, gazteen artean euskararen erabilera, eta hola, eta oso baxua zala, eta bar, eta ni banian holako kontzientzia bat. Ba, nahiko sakabanatuta zeon dena, politika aldetik ere bai, eta orduan hoi zan aukera bat, pixkat, aurreratzeko euskeraren erabileran Lasarten. Orduan egin genuen euskara, euskaldun guztietara, o ahal zan gehienetara jo, eta hain elkartuz hasi, eta hain babesian, nolabait ere, inor aurka ez dadila izan. Hori izan, eredua hori izan. Ez zan erresa izan, batez ere, bueno, ez dakit herrikoa bakarrik dan, baina halako erreakzio ezkor bat sortzen dulako ia beti hizkuntzaren inguruan eta Lasarte horian zerbait proposatutakoan halako motxila bat edo karga bat nik uste dut sentitzen zula behintzat jende askok, ez? Orduan batzuk hasi ginenean, galdera horrekin, esaten zu, jo, idea oso ona da, baina Lasarten, ezinezkoa da, ez? Atxikimentua eta aurka inor ez izatea. Hori izan izugarrizko erronka. Holako zerbaitien elkartzea ez zan zerbait automatikoa, ez zan zerbait batek deia egin da de repente, hori landu egin behar zan, esplikatu egin behar zan zergatikan zerbait berria, zertzun desberdina, nolatan, ez dakit, ez, ba P N V-ren orbitakoa izan zitekeen euskaldun bat, familia ezagunekoa, urtetako tradizioa izan zuna, eta ezker abertzalean oso ezaguna zan jende bat, nolatan ibiliko zan elkarrekin, zertan, zertako, zergatik, hori esplikatu egin behar zan. Harremanak zaindu genitula oso oso ondo, eta ez genitula deialdiak egin, kartel bat jarri eta bueno, nahi dunak etorri. Egin genuen alderantziz, zerrenda bat, orduan esaten genuen euskeraz konpetenteak, koherenteak eta kontzientziadunak zian pertsonen zerrenda bat egin genuen, pentsakera desberdinetakoak, adin desberdinetakoak, eta banan-bana joan ginen idea, azaltzera. Giro on bat eman zitzaion, oinarri batzuk eman zian, jendearen diferentzik onartu intzian, eta jendeak, bueno, hori ikusi zuen, ez dakit, jende askok behintzat ikusi zuen hori zerbait berria zala, sinesgarria zala, ez zala, bueno, ez dakit, inorena edo, ez? Erdaldun jendia ere bai gerturatzea, mundu honta, euskal mundua, hoi nik uste dut dela importantiena. Aisialdiko egitasmo oso potenteak, egin zian, eta ez dakit, nik gogoratzen naiz urte batzutan hor zebiltzala kukumiku, 30, 40 begirale gaur egun herrin euskeraz funtzionatzen duen hainbat jende, ja, guraso dianak eta bar, hor elkartu zian, eta hor sortu zan zerbait berria. Jende hori bestiakun ez bazeon eta ez bazan sortu holako dinamika bat, ez zan ibiliko euskeran aldeko lan batean, ibiliko zan beste zerbaitean. Hortikan etorri dira gero kuadrillategi programa eta horrelako gauza asko, ez da. Jalgi Kafe Antzokiaren proiektua hor dago. Eta etxe bakoitzian, aldizkari euskaldun bat izatea ere, nik uste dut, ondo dagola. Aldizkari bat, gauza bera zan. Falta zaizkigu kazetarik, falta zaizkigu instrumentala, falta zaigu, irakurleak ia-ia, eta imposiblea da. Imposible horri buelta eman zitzaion da Txintxarri bihurtu da zea bat, ez? Emblema bat, eta aparte eduki duen eragin soziolinguistiko garrantzitsua. Txana Abadien saria izugarrizko indarra eman zigun Txakoni. Erronkak nik uste dut dala, importantena dala garaiko gizarteak dazkan behar eta eduki ditzaken tendentziak aurrikusi eta egunera aritzea. Hizkuntza komunitate bezala gaur egun ematen du hainbat gauza lortuta daudela. Orain dela 25 urte ebidentea zan, gazte euskaldun batentzat, Lasarten euskeraz bizitzea ez zala erresa, ez zala posible edo oso erresa behintzat ez zala. Gaur egun hori ez da hain erresa ikustia. 20 urteko batek esango du, bueno, bai, euskaraz bizi nahi badut, bai, badauzkat nire aukera. Beste gauza da, zenbateraino interesatzen zaiten, edo zenbateraino gaur egungo gazte askok egiten duen bezala, esaten du, bueno, bizi naiz euskeraz eta erderaz. Segun egoera, segun zeinekin, segun noiz. Orduan, hortan, euskera elkarteak dun zailtasunetako bada niretzako, Nola generatu ilusioa urrats berritarako. Zer dala eta, ze azken finean lan handia da holako proiektuak egitea, orduan lan handirako normalean behar da motibo handi bat, edo jendeak gogo dexente eduki behar du, ez? Kontestu hortan generatzea, ez dakit, ez? Motivazio handi bat edo nahi handi bat gai baterako, ba, da nere uste duen dela 25 urte baino zailagoa. Orduan, hor badauka erronka bat. Hizkuntz komunitatea artikulatu, euskaldungoak elkartu eta gune bat jarri. Hori orain dela 25 urte edozeinek ulertzen zuen. Zaila zan, baina ulertzen zan. Gaur egun Lasarte horian euskaldungoa elkartzia, claro, euskaldungo hori diversifikatu asko. Claro, badago euskaldungo bat, basikamente erderaz bizi da, baina euskaraz badaki, euskalduna da ere. Orduan hori inda, anitzago, zabalago inda, orduan hori nola artikulatu da konplikatuagoa, berpentsatu behar da hori. Niri iruditzen zait modu personalean aurrera eramatea oso zaila dela. Eta behar diala espazio kolektiboak herri batean nun euskaldunak elkartuko diren, nun euskaraz egingo duten, nun konfiantza hartuko duten, nun talde garela sentituko dugun, nun inurri gainera txikiak, inurri asko garen egiten dugunok, eta horrek konfiantza horretatik, indar horretatik askoz errezagoa iruditzen zait komunidadeak aurrera egin dezan, ez? Bertso eskola sortu zen orain dela 25 urte, Jakun euskara taldea bera ere sortu zen orain dela 25 urte, eta geroztikan Kukuka antzerki eta dantza taldea nik uste dut ere sortu zela orain dela 15, sortu zen Xumela koroa orain dela 10, sortu zen Dinbi Banda Batuka euskaraz aritzen dana, sortu da literatur taldea, Jakunek martxan jarri zuen solaskide programa, dantza, plaza dantza ere euskaraz egiten da, astean hainbatetan, Ipar Martxa sortu berria, beste hainbat jarduera Txakunen inguruan. Nik esango nuke jarduera guztiak bat eginda, astero astero milatik gora lasartariarrok egiten dugula euskeraz jarduera ezberdinetan. Berriro ere beste erronka badaukagu aurrera egiteko, pauso emateko, konfiantza hartzeko, elkar ezagutzeko eta euskararen komunitatea zabaltzeko eta euskararen erabilera beste bultzada bat emateko, ez. Ederra da egitasmoa eta nik uste dut suposatuko duela beste bultzada bat ere, egunerokotasunean gazteleraz ari dien beste elkarteentzat, ez, euskara ere agendan sartu eta pausoak emateko. Esan berriz esan, ez daitezela ahaztu, ez daitezela.